bai, aste honetan hasi gea etortzen ja igandian herrian zabaldu zen Mikel Arregik zabaldu zuen bai ja batzata leikezala etorri, orain arte etorri gabe on gea inor. Hemen kontua da ba partzelak dakau ba batzuk sartzen dugu urte guztian gauzak. Nere kasuan ni neguan ez nahi etortzen, egualdi txarraken da ez nahi etortzen, baina oan beti aste santuetan, garai hontan ba etxen deten ara ba, lurrai buelte eman, oan prestau. Apirilean beti prestatzen, ba, ja sartu, datorren maiatzen sartu landariak, aldatu, eta ba, ja udan ba, ikitzeko tomatiak eta piperre. Hemen, ba, bueno, gora beri ara, ba, nik gara itxe goera hau berezi arala, eta bueno, jarri digu, nahitxe ordu gitxi, ba, bueno, posigo, no, porque gitxi hobe da batez baino. Baina gero kontua da, ba, claro. Hemen ni baraketu udaletxea borondate onak ginen doala eta jarrigu, ba, asteartean adibidez joango astean, ba, zan inparra, nik inparra bostadakat eta ba goizez. 10etatik 12 ta bi ordu. Ta gero parrak arratsaldez. Baina claro, hemen arazuara, ba nik lana etzen dut. 7etatik 3:30. Orden obligatzen badie eta etortze asteartean ezin etorri. Goizetan ezin etorri. Nik aprobetxatu biet arratsaldez. Eta batzak daka lan gehien oan, lurrei buelte eman, bedarrak kendu, orduan ibaraketxe udaletxiak borondate txarri gabe doala eta esan dizut posina hola alare ba aukera hau ematia. Baina nik uste gauzak itzen da mejoratu leikela beti. Hombre, nik esan dizut aurretutanak han bizkat ezea baino nenetik jo neguan, aitorren nintzen eta aurre hautan akat. Eta hor duan oain, nahiko horreza horrek, segita iteko. Hala etxita da hola, ba, ni etxe bazarra egitekan eskaudiotan nahi jai, eta angua erramintakin, da gero behi tregako jo berriro. Eta horre da, nolatu pagea momentu. Oain, baina jarri berdet, de hecho, zugu hain da dakat, jartzeko, eta gero letxua batzu, eta pixka eta aurreo, hamikan tomatian txako eta gauzela. Tomatia eta martxuan, o maiatxan erditik aurrea, erdian jarrita egualdila bat elauntze mau onena. Hombre, adibidez, gaurko eguna, goizetik etortzez basea, arratzaldeko ekaitza mandado, ba, arratzaldean etorri berdunak, igual ezin gu etorri. O etorri berko gubi egia jasotzeak. Ez dakit nola esan. Bai, a ber, batzutan, preparauta behitzia eta jasotzia bakarri balma da, bi ordu nahiko da. Bakarrikan, oain momentu da, preparau merdana eta zati merdi duzuna, ba, bi ordu gutxi da. Gutxi ikusten. Baina, bueno, lehen no bate gabe ongea, azizke oain konforme ongo behar biekin. Bai, ni uste dek denbora motxa da. Denbora motxa dek, porque agendia dek, ni ez talako problema, porque jubilau eta, bueno, eta aprobetsatze dek, bi ordu, eta bale, baina beste jendian, igual lanean, eta ez dalako denbora etorretzeko. Osea, que, eta hiru egun bakarrika, klau, igandean ez dala etorri, ez dalean ez dala etorri, eta la jende igual pixkateke ordu gehiago, o bestela, igual, lau ordu, eta, bale. Ondo ikustean, dike, ez da, impares eta pares, ez? Hori ondo ikustean, eta bakutxatek ere, errespeta hori, bai. Ez? Errespeta dutzeko bakutxa bere partela, eta punto. Eta ez talako problema deke, ez da, ba, gero jendian alkarrekin juntatzen, hori ja bere problema da, ez? Baina, ni uste dut oso ondo antolatzeko tema hori. Klaro, eta gero txabola nola itxita ego, eta herramienta gabe, eta, klaro, lehenengo gurekin egin eta bendo, auta, pauso bat eman, eta, bueno, eta bale, ez? Eta, igual, pues, bueno, txabola irikitzen, eta bakutxa bere herramienta hartu, eta eraman bere itxian, o bere kosian, eta gero tresna horrekin lana, lurra. Eta bestela gu, kaletarra da, nun hartutan tresna. Ez dago, eta ferreteria da itxita dago. Bueno, ez, aste beti pasa eta, bueno, Baratze Parkean martxan jarri jartzea erabaki izan, ba, beste hor erabaki batzuk hartu zituztelako, erakunde ezberdinetatik zirrikitu batzuk ikusita. Eta, bueno, hasiera batean urtegi bat jarri izan, ba, kutsatzea arriskuak eta ba, aliketa gehiena ba, saiestearen. Eta, bueno, ba, erabiltzarekin
ongea, eta bon, esan ditute, ba, igual, ba, urtegiak eta ba, aldatu ezkio igual hobeto, ba, asko lanean erabiltzarako, eta ordu narreleguakin, eta egualdiakin, eta gozekin, eta bueno, ingo duguna, ba, hori ingeno, astero berrik ustekotan gelitu ginen, eta gaur, ba, bueno, erabiltzaileen gandik jasotako iritzia kontutan hartuko dira, eta aste honetan, ba, aldaketatxo batzu jarriko ditu, eta orduan, ba, hoxe izango, ba, ingo gana, eh? Orduan, bueno, konfinamentuak irretuten duen bitartean, ba, dana urtegiak, ba, mugatu eta kontrolatuta egongo dira, eta bueno, pentsatzen dugu urtegi horiekin, ba, bueno, udarako produktuak eta ekoizteko, ba, margena badaola eta, bueno, hori da puntua. Ba, bueno, ikusita ikusitakoarekin, ba, neurriak hobetzen joan.